bat atorretan etorgea, kolaitea, eta bueno, azkenan baina urteroko prozesua, ez? Egoten gera goita lau bat ordu hemen, urtero ikusten ditugun lagunak, eta ba hori, prestatzera ja urrengo astean azten delako, eta azkenan bihurtu da, ba hori, festivalaren beste egun bat gehiago, ez? Ibiltzen gara hemen, gure aktibidea batzuk ditugu, jokuka ibiltzea gara, bakoitza bere gauzak gartzen ditu. Eta bueno, bai, nahiz eta igual zaila izan, ez? O eta lagordu hemen egotea. Ba, ja oitu geha, ondo pasatzen dugu, eta ba, hori, ja azkeneko txan, ba, bost ordu behatzen dira. Ez, ba, goitzean etorri geha, baina beste batzuk egon dira gauean turno egiten. Eta, bueno, ba, urtero bezala hemen abono hartzeko.